Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Donostiara, Antigo auzora, Antigoko pelota txarleketa bere 74. edizioan, eta gaur bere bigarren egunean. Atzo ekin zitzaion txarleketa honi, gaur jarraipena, abuztuko astearte guztietan, abuztuko asteazken guztietan, zuekin izango gaituzue, eta irailaren lehenengo larun batean, jokatuko ira edizio hontako finalak. Gaur, 8 pelotari izango ditugu, beste egun askotan bezalaxe, hoitetik 7 gipuzkoarrak, lehenengo partidon arituko iren 4 gipuzkoarra ditugu, bigarren partiduko 4-3 gipuzkoarrak bat Nafarra, eta beste zer baino lehenago utzia zuen algur bero bat eta besarka destua bialtzen, Jose Mario Termi Laguna handiari, ezin aurten txapelketan hemen egon, urte askotan aritu da bera hemen komentario honetan, apa Jose Mario animo, eta besarka handi bat. Eta gurekin komentarista lanetan, Asier Artega, arratsaldeon. Epa, arratsaldeon. Ondo ezagutzen du Asier Artegak Antigoko pelotalekua. Okar espaldimanago 3 aldiz jokatuta eta bi txapel. Hementxe lortuta bata promesa mailan eta bestea nagusien mailan, senior mailan. Hori da, eta biak Jon Erasunekin. Bai, juvenilien bigarren urten hartu nuen parte lehenengo aldiz, eta gero bitzen duten zuk esan bezala beste 2 urtetan, batian irabazte lortu genuen, eta gero hortik aurra profesionaletako pausa manuen, baina, oso frontoik utxuna eta politxa. Pelotaleku berezia asko diote, aurlarientzat eskarronekoa. Eta atzelariarentzat, ez dut esango arazoa sortzen dituen pelotalekoa denik, baina atzelariak beste pelotaleku askotan ez bezala hemen erregotean da beste lan batekin berra dauka. Bai, ni uste pelotaleko dela benetan plazako pelotarintzako, ez? Jotzaientzako eta baino gehiago, benetako berez pelotari den ointzako, pelota bajuokin jogatzealako, rekurso asko behar dialako, bai airez, bai bote txarraketare desintitulako, eta gero esango nuke bestaldetikan, aurrelarintzako indako frontoi bat ematela, ez? Alturan bajua da, horren atzelariri kosten dizai aurrelari aurre ebitatzea, eta gero zabalen normala baino frontoi zabalagoa da, eta mina hundi egiten da. Eta gaurko notizia izan da, Asier Arteagak pelota profesionala ja utzi egiten duela. Baiko enpresarekin zaude, asegartzarekin jasi, baiko etxe bera da, baina ja gaur jakinarazi digute, irailaren 17an, zure jaioterrian, Lasarten, zure azkenengo partida jokatuko duzula. Bai, pena da, ez? Azkenen 26 urte, oraindik nik uste kirolari bezala onenea iristeko nahola, baina azkenen enpresa gaur egun bakiu bigarren mailanko hortan egin beharreko lanak egin da eta lehenengo mailarako saltoi ez da zenbaten, otartertan gatze batzea, etxea bialtzen zaituela, eta, zen dutena, oraindik handerutzea kirolari bezala, honenean nahola, eta, mintzat pelotanko ilusio ez galdu eta osutuko de pelotan. Gero jarraituko dugu zure kontuekin, orain gatozen hemen gaurko partidaren aurkezpena egitera. Esan dugu, bigarren eguna dela, bigarren egun hontako lehenengo partiduan, 4 peloteriak Gipuzkoarra egituko. Gerriko Gorriz, Ataundik etorri zaigu, Bainatzu Bizarreta, bere anaia Asierrek ondo ezagutzen du, Iraiz, bere enpresako kide lagun duelako, metro bat 85 zentimetro, 74 kilo, 17 urteko sasoi ederra, ondo ezagutzen duzu, Bainat. Bai, nik uste zaio, ez? Gaina nik uste bere anaia bezala oso profesionala dela, nik uste eharki zentziala bai fizikoki, bai alimentazio aldetikan, eta bai oso pelotaria. Unasi Elanda, bere atzelaria, Oiartzuarra, Gipuzkoako herrialdeko txapelketa lortu bere dute, baiten Euskal Herriko titulua, metro bat 88 zentimetro, 17 urte, 84 kapitxua. Ikusten zaio, ez? Ze palankazkan, gaina behakin entrenatzeko aukera okin nun baino beste, baikokin entrenatzen eta dabil, eta ikusten zaio, ez? Pixka korputzo egiten duen eta kilo batzuk atzetunen, atzelaria handi bat izan lekela. Kontrarioak Gerriko Reyes ditugunak, unai amian, irundarra, metro 93, 78 kiloko pixua, 17 urte ditu, ez dakit, amian ezagutzen duzu, Asier? Bai, amian hori bai okin nun Gipuzkoako federatzeko teknifikazion, eta, bere naia bai okin nun, biak okin ditun, eta, ezker biziko pelotaria, oso pelotaria, eta, eskubiare bai, nahiz eta ezkerra izan, ondo manekatzen duna. Eta bere atzelaria, Eneko Beloki, Armaindarra, metro 95 zentimetro, 76 kiloko pixua, pixu nahiko justu, 17 urterekin. Bai, lauetatik gutxi netzutena hauzea, baina,
gaurko egunetan ze maila ematen duen. Gorriz baita ere, Asier, Oiartzungoa bera, begiratu bakitzak ze altura daukan, klubekoa, metro 85, metro 83, metro 85, metro 88, ia esan genezake hauek seguru beste edozein kiroletan ere, txikitzak, baina beste edozein kiloletanako ere onak izango liratekela. Ezkenen, alturak ez du esan nahi bakarrikan kilore baten ona izatea ez, baina, ikuste ja, mutil puska erradiela, eta bueno, azkenen pelota muitzeko ere behar izaten da palanka hoi o gorputze eduki. Horrek ez duzen nahi hortik berako pelotarik, altura gutxiko dauko pelotarik ez duken goi mailara iristek, baina, betire laguntzeko gorputzak. Epaiak ere oso ezagunak, Gipuzkoako pelota jarraitzen dutenak denak seguru ikusi dituzte pelota leku baten edo bestean, Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena. Mikel Txoperena gainera bere garaian profesionalizandakoa, gogoratu dugu Asier Arteagak 2 aldiz irabazi zuela buruko promesa mailako txapela, Mikel Txoperenak irabazi zuen, hau gero zuen partidu, kategori guztietan. Bere garaian profesionaletan ere, baina zuen partidu hau ere. Leheno gari baten gehiago ez, gu baino, egia esan, hori egia da, urtez urte egia esan partidun kopura jaisten nahi da, baina, behieke esperientzia handi bizitakok, eta juez bezalare urte asko amazkinak, eta esango nuke, juezik honen txuna mentzat, hauek izango dela. Pilotaleku txikia, baino ederra, eta handiago izan da ere, seguru nago jendeak dena hartuko zuela, atzo ia 300 lagun, ia gehiago ez dira sortzen, eta gaur ere kopuru urtatik ez da urruti biliko. Lehenengo tanto jokoan dago, partiduak beti izan ohi dira, 22 izaten direla, hemen, Antigoko txarleketan, final erdietakoak 22 izan litezke, baita ere 23, 24, edo 25 izan ere final erdietan, 20 banda egiten baldin badute, bi tantoz irabazi beharra dago. 23 eta 21, gero 22 egiten baldin badute 24 eta 22, eta 23 egiten baldin badute 25 eta 23 irabazi edo 25 eta 24 berdin da. Nobedade bat hori da, pelotazale batzu diote, ondo dagoela, beste batzuko dela betikoa, gauza da, Asier, lehenengo tanto hemen gorriak, Zubizarretak eta Landak egin dutela. Bat eta huts. Eta orain Landak galdutakoarekin, bana. Bi atzelariak galdute pelota bana, biak ere ezkerrez, eta batik gora juntzaio, beste bera, nik uste frontoia behintzako ere berria dela, ezberdina, txapelketa hasierako nerbiok eukiko dituzte, eta pixonera asuntatzen goten du. Unai Amiano ezkarrak atera du sakea, eta gogoratuko du ere, Antigoko pelota txapelketan, pasarik ez dagoela, behin pelota batek pasa egiten baldin badu, falta da. Profesionaletan gertatzen den bezala, eta ez dakit beste torneo ere ematen dengo dela afizionatan hori gertatzen denik, baina hemen ala gertatzen da. Bolea zetxokoan egindakoarekin, Unai Amianoren tantoa, 2 eta 1, aurrena hartzean dominatu du, gero ezker boleaz txokoa bukatzeko. Nik esango nuke oso ondo indura da kontu dintan inbarran, aurrena hartzen kargatu, atze errebotea jotzea lortu, eta gero airean bila joan bializkintetu gabe. Amiano Belokik 2, Zubizarreta Landak bat, airez sartu da orain Peña Zubizarreta. Orda Landa, Unaz, metro laro, gitamez portzeko mutiko puska. Belokiren pelotaka da zabalera. Eskuinez Landak ondo jaso. Ezkerrez, Belokik atzeratu. Unaz Landak ezkerrez, kantxa erdian botea. Belokik, horreman sartu nahi, gantxoz Zubizarretak. Eskuinez Amianok atzeratu, Landak bosterritik. Belokiren pelotaka da ona da, 6tik, gogoratuko dugu pelotaleku honek, 6 kuadro terdi bakarra egituela, ez da zazpira iristen horregatik, materialan pelota asko jetxi behar. Azkenen oso dizuna ez, 6 kuadro eta piko azkat, zazpira ez da iristen, eta fronten normako pelotakin jogatu ezkio, minan molitake errebotean, eta horregatik pelota bajuak batzen du. Eitik ezabotatik eraman. Ez du txarra Belokik. Eskuin atzeratu. Bolea Zubizarretak. Ezkerrez Amianoak atzera. Ezkerra irez. Nola eraman du Landak ez zuen arreza. Ezkerrez berriro batzen Amianok. Ezkerra irez eraman entregatu. Ahoko Zulan eta Aukerok auzidio. Eskuin atzeratu Amianok ez du aprobetxatu. Lauteritik Landa bai ondo hemen zabalera. Eskuin ez ondo bildu Belokik. Ez dutantak autoritik, ala moduzko biparetako bat atera zaio. Amianok eskuinez ezker paletan sartu, gantxo zabalera Zubizarretak. Amianok eskuinez ezkerrez etxokoan, tanto ederra!
Tanto ederra, Eina Zubizarretak egindakoa markagailuan bina. Bai, oso ondo utzi du, ez? Lehenengo, pixka Damiano aurrezia bilatu, eskubioi, eta behin gantxoak behartu dunen, gero txokoan oso ondo utzi. Sakea, Beina Zubizarretarentzat. Hor bat ondarra. Sake gurutzatua, ezker bolea sartu Damiano. Landak esku jazeman, horreman sartu. Iruteritik ezkerrez atzeratu Damianok. Landak ezkerrez jaso zeitik. Gantxo zabalera, ez asko ireki. Beste bat zabalera, hau ere jaso Zubizarretak. Lauteritik, eraman belokik. Zabalean moztu, edarki utzi dut, tanto bikaina. Beina Zubizarretak egindakoa, polita, 3 eta 2. Bai, eta Zubizarretak esan, tanto ezberdinak egiten, lehenu aire txoko nutzi, baina eskubiz deja zabalea, eta pelota eskutik bizet betzu dago. 3 eta 2. Sakea eta ondarraren zat, Beina Zubizarretak. Sakea atera du. Ezker bolea, gora. Unai Damiano bolea sartu da. Belokiri lagundu asmoz, baino gora eta sakez lertutako lehenengo tantoa. 4 eta 2. Ordioa, Zubizarreta. Lautarrian boteekin. Sakea atera. Ezker bolea zabala erantzun Damianok. Txoka, bildu Zubizarretak, Damianok ezkerra jaso. Landak. Bosterritik ezkerrez. Esan berrik ezago, bi enpresetako, enpresa profesionaletako, azteko naiz baikoko, begiak, txapeketa honetan ari diren pelotari askorengan jarria daudela. Damianok atzeratu, naiz referentzia bezala ez duen asko balio izaten, pelotaleko nahi dituen ezaugarriagatik, baina bueno. Bai, ala da, baina bueno, baki bat txapelketa honek uste Euskal Herriko zaharrena ez zaharrentarikoa dela, eta bueno, son handiak afizionatu mailan, eta hemen atotzen dira txapeldunak, beti profesionalitatik gertu biltzen dira, eta nahi eta zinen bezala, karakteristika atletikan oso ezberdina izan, txapelketa, bai, beti enpresak asko zituten txapelketa. Zubizarretak bikain, txokoan zeinen ongi bukatu duen tanta, kantxa herrian hartu du eta eskuinez txokora 5 eta 2. Bai, lehen esan zutena, pelota bizi muitzen, lehenengo zabalea, gero txokora, eta egia esan hoengoz laukoten honen. Sake atera du Zubizarretak, ezker boleaz berriro. Unai Damianok. Zubizarretak urtze kantxa herrian utzi. Amiaronen pelotaka darre botean sortuko te da. Boti boleaz. Unez landena, justo llegatu da txokora. Ezkerrez eta jokatzeko dago Unai Damiano, tanto. Ezin izan du Unez landak ezkerra irez pelotari eraman. 3 eta 5. Landa presa kantxen, aurreatu inda, ez zauken aurreatu beharrik. Nik uste behadak palankakin, lasaiago hartu eta atzen dominatzea dukela. Sakea Damianoren zat. Ola nahi. Ezkerra dira Nik uste Lauterriko raia zapaldu dela eta pelota horrek behar baino bote basuago gendu. Mazazki urteko Irundarra. Zerra. Autorian dut egin batego behar dira horrengoan. Hasta landak. Ezkerra zindarzo batzera zuen. Ezkerra zutx. Landa galtzaila ez zaigu ba. Bai, ointxe esan dutena, ez? Oinde bai airea jarri da pelota horta, botea leku sobrantu zaukenen, zakit pixkat igual nervioso antxe hartzen dut, besoak inde bai zio guztiz luzatzen pelota eta pixka lasitzen den eta soltatzen den pelota. Damiano katera sakea. Ezkerra zezeitik, logea, tocar Damiano. Libre. Ezkerra zezeitik. Bai, hor landa... Bai, nik uste pixka landan txakalaldia aprobetxatutela, ez? Bai, ondo aurreatu da, ze botea rabototxu batzen ezin duzun eman. Baina, elemateko pelota gugutuk. Eta beste bat? Nervioso dabil. Bai. Nervioso dabil. Zazpi eta 5. Zakez, Unai Damianok lortu duen bere bigarren tantoa. Baina Zubizarretak lortu du. Eta Unai Damianok 4 eta 5 Oain saketek izan da ezingo dute, baina ondo torko letzioak atxeena hartu eta pixka bat lasitzea. Sakea Unai Damianok atera du. Landak justu eraman. Ezkerrez txokoa moztu, jaso Zubizarretak, beste aukera bat, bolea txokora Damianok, jaso Zubizarretak.
Belokik ezko binez. Zubizarretak txokora. Aso, Amianok. Zubizarretak atzeratu. Belokik ezkera irez. Gorriak orain tanto dominatzen. Zubizarretak atzeratu. Boleaz Belokik eraman. Zubizarretak beste aukera bat. Ezkerrez jaso nolala atzelariak. Aberlandak. Atzean jarri du, ezker matik atera du, ezker ere zailagatu da pelota. Zubizarretak zabalea moztu nahi, ez du bateri ereki pelota eta aukerako txibia Amian hori. Ezker landak. Lautarrian pelotaka dagoena Belokirena. Seiterritik landak. Eskuinez atzeratu. Unai Amianok. Bote txarra berriro, bote txarra. 8 eta 5. Neri asier kostak egiten zitzen, olako momentutan esatea, zeinek egindako tantoa zen hori, aurrelariaren tanto, atzelariaren tanto, eta banuen, Erriosako lagun batak, arek esan zuen, pelotalekuaren tantoa. Arek esan zuen, ez bataren otat besterena, pelotalekuarena. Da, hemen bai. Bai. Ni hemen ala izan da, eta ni beti olako duda onda honen ikarriko nuke tanto indako zatez. Atzen meritu eman dizaiola atzeago nahi, eta ez bueno, bote txarragatik eramatea lortu zuen. Nik uste atxeen hartu dela eta ondo hartua, landa ber pixka bat lasaitzen den, eta bere bertsiko neretatzen du. Bueno, 8 eta 5, badakigu ez dela zer. Badakigu ez dela zer irudondoko bentaja, lehen besteak izan dutelako, Zubizarretak eta landak. 5 irabazten egon direnean, baina orain besteak. 6 eta utxeko partzialarekin. Baina pilota honekuntan karakteristika hauekin aurrelariek askotan sak eta errematarekin bai taka hondik ditu eta tantoko bentaja oso gutxi da. Baina ikustea Zubizarreta oso nesatu dela partidun, oso entxufauta dola eta landa pizka lasaitzen da horri egin izan partidu bueltan da. Unai Amiano ezkerrak esakea, zabaletik zabalera. Zubizarretak ezkerrez. Ezkerrez Amianok. Ondo. Seiterritik landak. Ezkerrez Amianoren pelotak da berriro. 5 landak eraman. Amianok. Ezkerrez diparetako. Tanto! Ederra benetan. Bikaina. 9 eta 5. Ederra izan da, kantxa erdin jarri da ezkerrez, hor ezkerrakin, bakiu Amianok edozer gauzin dezakela, bai txoko handeja da, bai zabalea moztu eta kasu enten bipareta bikaina jodu. 9 eta 5. Unai Amianok, sakea. Sakez bi tanto. Zabaira ateratakoa. Jaso landak. Amianok utzi. Ezkerrezaneko Belokik. Zabalera. Landak. Bueno, tamen pelotariak bi multzotan daude. Multzo bakoitzean 3 bikote. Lehenengo biak zelkatzen dira. Lehenengo galdu ezkerrezta. Zer baino, lehenengo irabaztea ze importantea den hasier. Bai, batez ere lasaitzen bat ematizulako, ez? Ni begoatzen ez beti lehenengo partidu izuzutaratzuan zaiena, nervio gehienek joatzen zenuna, esan ditzen, txateko frontoi ezberdin dalako, pelota ezberdin joatzen dalako, enpresak bai behi dauten dialako, eta lehenengo partidu irabaztek lasaitasun handien betizu. 10 eta 5. 8 eta utxeko partziala. 5 eta 2 galtzen agotetik Unai Amiano eta Eneko Beloki buelta eman diote. Hor da Unai. Ezkerrez esake erdi erdira. Eskoina irez erantzun Zubizarretak. Atzera Belokik. Errebotean sartu du. Belokiren meritoa. Ez zinen eman Unai landak. 11 eta 5. Beloki altura ondo bilatzen frontixen, gozatzen pelota eta ja bigarren errebotea badu jotzen dula. Eta bere meritua. 11 eta 5. Sake Unai Amianok. Atera du. Bolea zerantzun Zubizarretak zabalera. Kontroinan harrapatu du. Unai Amiano baino ondo ailegatu da. Berriro bote txarra. Ez dauka suerte honik. Unai landa oihartzuarrak. Ezkerra irez. Ezkerrez etxokan moztu. Amianok. Zubizarretak atzeratu. Belokik. Gora. Belokik aldutako pelotarekin. Aspaldiko partez. Gorrien zatantoa. Irabazten egon 5 eta 2. Amianok eta Belokik 9 eta utxeko partziala sartu dute, buelta emanaz eta 11 eta 5 jarriz, eta espaldiko partez tantoa gorrientzat. Baina Zubizarreta sake atera. Boleaz, bikaina, Unai Amianon erantzuna, Zubizarretak atzeratu berriro. Eta tanto! Errebotetik etzen urruti izango pelota hori. Eneko Belokik ez zineraman. 7 eta 11. Sake Unai Amianorentzat.
Zabalean motegin, sake gurutzatua, ui, falta. Esan dugu, txapeketa hontan, pasarik ez dagoela. Eta norbaite pasa egiten baldin badu, orain baina Zubizarretak bezala, falta dela. 12:7. Honea amien honen sakea, bote txarrarekin berriro. 13:5. Bai, nire uste Bote txarrarekin, baina ez dakit berare ondo jarria zegoen, Bai, uste bai atzeari jartzen dela, ez? Bai. Bajua da, miano azpitik atatzen da, eta pixka da horre eixo jarri beharko luke. Igual, aztuta dauka buruan Antigoko pelotalekoan gaudela, Bai, ez dakit, nik nervios nabaritu. Oraingoan sakea jaso du, 13:7. Ezker zunea Amiano txoka moztu, jaso Zubizarretak. Amianok berriro txokora gurutzatu, Zubizarretak ezkeroz jaso. Aber Belokik. Atzean jarri du. Landak ezkerrez. Ezkerrez honea Amianok. Bolea Zubizarretak. Ezkerrez Amianok, kantxardian. Ez du txarra Landak. Arrimo dudakoa. Ezkerrez Belokik. Lauterdik hau bai aurre botera doa. Bosterritik ia, 6tik bolea sartu da eta eraman du Belokik atzean berriro Zubizarretak. Bolea zindartzu eta ondo. Belokik, orain atzeratu dena nahi Amiano. Ezkerrez unez Landak. Eskatu. Belokik belari utzi aurrelariak ezkerrez eraman. Landak. Aber Amiano, ez du txarra. Indartzu atzeratzera bakidu. Landak ezkerrez eraman. Beste aukera bat Amianok, zabalera mozu. Zubizarretak jaso. Ezkerrez Enekok. Jaso Landak. Eneko Beloki hor da. Lautik eskuinez eman. Gantxo zabalera Zubizarretak. Indartxo atzeratu. Ui! Ez zuen urruti. Ara, orain bai. Ez zuen urruti falta ere. Beloki tanta hortan. Eta orain naiz Landa. Atzelaria izateko ze ondo portatu den. Dejada txokoan. 8:13 berak egin du lehenengo tantoa. Bai, deja ederra botatu ezkerrez, eta, bueno, haber pixka mutila lasaitzen den, eta esan ez dena pixka besoa luzatzen azten den. Bizita pixka beldurrez bezala ikustez, pelota jartzea jatzea. Zubizarretak sakea. Ezkerrez erantzun Belokik. Zubizarretak irutik. 6tik ezkerrez ondo Beloki. Txokoa Zubizarretak. Hala! Iritsi egin da Eneko Beloki. Pentsatzen nuen iritsi gada egin bertzuela tantoa Zubizarretak. Iritsi da baino. Ez no esatera Alperrik ezin izan du jaso 9:13. Bai, oso behartuta iritsi da, azkenen Zubizarretak oso ondo utzi txokon, eta merito emati Zubizarretai, atzelari ikusita pixka galtzaile, edo nervioekin, bere partutik ez datea. Bai, ardura hartu beharra dauka. Ardura hartu du, eta gaina zuzen jogatzen jarritzen du. Bolea zirantzen du sakea Amianok. Zubizarretak moztu eta tanto. Bueno, ba. Badatoz, pixkanaka, xier, 10:13. Bai, badatoz, eta nire meritu handia, Zubizarretan partida esan bezala hasia oso zuna egin du, gero atzelari tanto batzuk galdu dizkio, baina berak berean segitu du, eta hortxe daude, 3 tantora berriro. Bueno, azeran esan dugu gaur gurekin komentarista lanak eginez Asier Arteaga dugula, eta baiko enpresarekin eta profesional munduan buruz-buru bitxapel eta promesa mailako bal lortu ondoren, eta Antigon bertan ere bitxapel lortu ondoren, gaur jakinarazi digutela, irailaren 17an bere jaiotarrian Lasarten jokatuko dela bere agurrekoa. Ordura bidarteko kalendarioa eginda dago, ezta, Asier? Bai, bueno, pare bat partidu faltaia jartzeke, baina, bai, uste, okerez bano 10 partidu lagatzeko jokatzeko, 10 partidu, aste burutan kompletoka, ostirala bat igande, gero aste artean aletxe balentza gonez, eta, bueno, bai, lekituen ere bai, hor beralden ere bai, Fresnoen ere bai, eta azkena Lasarten zago. Agurrekoa, hainbeste maite duten jendearen aurrean, bere azkenengo partida. Bueno, eta hemen bien bitartean, baina Zubizarretak sakearekin bere bigarren tantoa egin du, 11:13. Galtzen egon dira 6 tantoz, galtzen daude, baina orain 2 tantoz bakarrik. Sakatea da Zubizarretak, ezkerrez Belokik erantzun, Landak, Bosterritik. Belokik, esko binez atzeratu, eskorren bajo, atera da pelota, Seiterritik. Nola Landak eraman du, Belokiren pelotaka da, boleaz, Zubizarreta, bere lagun hori laguntzera joan da hor, Lauterritik eraman du. Boti boleaz, ezin Landak.
Bai, intentzia guztiarekin izan da hor Belokik zabalian atzen jarritako pelota. Ez zineraman 14-11. bai, nik uste lekua bazula, kostautikan tiratzeko ere golpea, baina bueno, hor beldurra bat izu, errebotaren beldurra, eta bote goleaz, ez du eskuan ondo sartu eta ezin izan du eraman. 14-11. Sake honei Amianok. Golea Zubizarretak erantzun. Ezkerrez Belokik. Landa. Bostetik. Belokik arrima dutako ezkerrez atera. Zubizarreta pelota Bilal Laura. Eman eskuin ezatzean jarriz. Segiteriti Belokik zabalean. Kanpora. Gurutzatu egia bota du. Gorrientzat 12. tantoa. Belokik galdu duen 2. pelota. Bai, eta Belokik 2. pelota galdula, baina pelota astintzen, bizi atetzu eskutikan, erakutsi du bolea de bai ondo manejatzeula, eta guztian gustatzen ditut. Ai, pentsatzen den pelota hori esakeritza pazpian ikusi, baina ondo erantzun dut, gero Zubizarretak txokoan jarri, eta ezin Unai Amiano jaso, 13 eta 14. Tanto bakarera, Asier. Sakea, baina Zubizarretak ondarrarentzat. Zabalean lautarrian bote egin. Eneko Belokek erantzun. Bostetik Landak. Eskuin atzeratu. Eneko Belokek. Landak ere bai. Belokek bostaretik. Landa. Metro 88ko mutil puska. Ara! Ez dakit zen bipar eta klase joan izan duen ezkerrez. Arrogi atera zaio eta zuzenean kontrakantzara 14. Ni uste bere intentzioa garria zela besagain atzea jotzea, baina ez du ondoan sartu eta bipar eta zaio, arrogi eta kanpora. Partiduko 3. berdinketa. Bolea zerantzun du Sakea Amianok. Zubizarretak moztu txokoan. Bote txarrekin dio jauzu da Amianok, moztu zabalera. Leina Zubizarretak. Atzean jarri Amianok, Landa, goian barruan. Eneko Belokek indartsu atzeratu, errebotea doa pelota, tanto. Airez, alegintza egin du Unaz Landak, baino ezin. 15-14. Gorriak Amiano Beloki aurretik. Hauek ez daude pelotariak atxeen hartzeko ez, bi bakarrik hartu dituzte, eta minutu batera ez da iristen hartutako atxeena. Tanto jokoan da. Eta ritmo politan jogatzen nahi, Bai, hauek ez daude geldik egoteko azier. Hauek ez dira hartzalde pasa etorri. Tasoiko daude. Unaz Landak, ara. Bi tantoen aldea, Amianok eta Belokik Landa galdutako pelota honi esker. Uste berriro atxeen eskatuko dutela. Bai, aratzea bai. Gorriak hartutako eskatutako atxeena, eta esaten ere ginen hori, partidak 3 berdinketa bakarri egituela, lehenengoa banakoa izan da, bigarrena binakoa, eta 3. Orantxok izan dugun 14 hori. Eta ere ginen bin bitartean, Asier Artegarekin komentatzen, bere partidu sorta, azkena Lasarten jokatuko dela irailaren 17an, garbi nago Asier Artegarentzat pelota ez dela egun hortan bukatuko. Garbi dago, Zure lagun erasunekin da, zure beste lagun askorekin segituko duzula, ez da? Bai, afizionatu mundu nuen dikande lagun asko azkau, eta zen ditutena. Baizua auskatzu 26? 26 aurten duen. Bueno, komentatzeko aztilik ez digute batzen pelota egin, egiten hasi gertuko ja tanto jokoan da. Amianok atzen jarritakoa, Landak azkerrez. 3 tardian, azze pelotaka da joduen. Erreboteatu zaber, Landak ezin. 17 eta 14. Bai, horre betez gainez, horre beste zailtasun bat eduki, ezker paretare hortxezun, ezker paretan sartu zaio eta oso zaila zen hori ematea. Amiano ondo ezker. Zubizarretari ezarrek handu gabe, laukoteko honena, regularrena, honei Amiano. Bai. Zubizarretarik ematera, Bai. Bi aurrelariak hobeto. Bai. Belokiren pelotaka da, errebotera, ezkara ez ezin. Eta orantxe bai, arriskoa daukala Austeko partidu honek. Bai, hortxe. 14 egon da, kolpetik 18 eta 14. Bai, askotan pasatzen da, ez? Atzetik etorri, partidua horrekatzea lortu eta gero berriro beste atakatxo bat egin da partidua erabakitu uste. Ez da norrako pasatzen eta emozio dago azken momenturako. Saka ateratzen Unai Amianok espezialitate asko dauzka, txokora bazera ardira, oraingan bezala zabalera ere bai.
Ezkerrez beloki jaso. Ezkerrez Landak. 18 eta 14 urdinak. Amiano beloki irabazten. Aso eskuinez bere eskutxarrarekin Amianok. Landak zabalera. Eskuina Irezondo. Amiano. Zubizarretak bildu ezker paretara sartu, belokik ezker airez atera. Landak lauteritik. Ezker bolea Amiano. Zubizarretak ezkerrez zabalera moztune eta kantxardian utzi. Eskuina zaso Amianok. Ezkerrez Landak. Bosteritik belokik. Txokoan Landak jarri ez du txarra. Unai Amianok ezkerrez ateratzeko, alaxe egin du eta tanto. Bai, ni uste hor ba... 19 eta 14. Bai, okertzen dela pixot, ez, deja horrekin. Pelotan zitzeko pelota gatzun, moztu atzea jotzeko, deja da arroa egin du eta gero komeriak. 19 eta 14. Eta gero lehen esaten genuena. Lehenengo partida irabaztea oso importantea, galtzaileari etzaio zertze ere pasatzen, haren bizirik egingo da. Baina tanteorako ere aldearekin irabaztea hobe. Errebotean jarritakoa, Landak, hau bai, hau eraman. Indartxo berriro eskuinez Amianok atzera. Badulekua. Eraman hau ere Landak. Ezkerrez hau ere errebotera doa. Landak, ezkerrez. Ezkerreman goro joan zaio. Ez da nahikoa izan egindako alegina. Hogei eta 14. Hain uste bikote urreina asko bortatzen ari dela atzea, eta egesan Amianon ditzen ari dela, erreboteak. Zake Amianok. Airez erantzun Zubizarretak. Amianok azkarrez moztu txarra gainean edarki. Zubizarretari ondo. Belokek eskuinez. Bostertik Landak eraman. Amianok. Bolea Zubizarretak eraman. Amianok aukerako dauka. Ai! Ez da gizte bipareta klase egin egin duen, baina aurrena frontizak ero ezker pareta ez da bat ere atera. Ni uste bi gauza fitxatu dira, bipareta inan moztu eta azken ez bat ez beste. Belokik eskuinez. Zubizarreta txokoan! Ezker jaso luze jokatzea erabaki Amianok, ezkerrez eraman Landak. Amianok eskuinez. Pelota dakada gutxi jo ditu eskuinez, baina ondo defenditu da. Landak, lauteretik ezkerrez. Holala, bosteretik oso behar duta, baina eraman du belokik. Zubizarretak atzeratu. Zeitik belokik, Zubizarreta zabalera. Amianok arro pelota atzera, loratua dator. Zeitik ia gorputzen sartu zaio, eta gero pelota goiko txapara bota du, ez da jarri ondo. Unez Landa pelota hortara. Bera da gehien galdu duena. Eta begira xiar, 14 gotetik 21 eta 14. Bai, leheno komentatu duena, ez? Askotan emate azaien harrapatzea dela, o entzadatzetik jandikotea parte horrekatzea, baina... Hor da, jendearen txalo artean. Honea Amianoren azkenengo sakea, erantzun Landak, boleaz eskoi, boleaz etxakoan. Zubizarreta biparet, ara! Efektu eta guzti ezkerrez biparetako egin duen eta tanto bikaina. Bera anaiak sinatzeko modukoa, bai. 15 eta 21, polita. Sakea baina Zubizarretak. Ezkerrez ondo erantzun du Airez Amianok. Zubizarreta txokan moztu, Amianok ezkerrez jaso Airez. Landak, lauteritik. Belokiren pelotak adatzera. Ez du urruti errebotea, Landak eraman. Unai Amiano. Ezkerrez atzeratuz, haure errebotetik hartu behar izan. Landak eraman. Ezkerrez, ez du gozatu txokoa jarri Zubizarretak tanto. 16 eta 11. Tendea ondo ari da pasatzen, Asier. Bai, ni uste partiu politek, aurrelari esan ditzena, asko asmatzen ari dela, partiu biak ere oso nagoatzen ari dela, eta beloki ere bai gustatzen ari zait, eta pixkat bere maiatik bera idana esan duke, gartu enten Landa egiten ari dela. Zubizarretaren sakea erantzun du belokik. Hor. Atzean jarritako arrebotera lasak, ezkerrez eraman belokik. Zubizarreta. Txokon jarri, tanto! 17 eta 21. Bueno, jendeare animatu da.
Bai, eta, bueno, ikuste du gorria batoz dela pixkanaka, eta, bueno, jende goi nahi zete, normalen, emozioa. Sakea beinatentzat. Sakea atera du baina Zubizarretak. Erantzun ere bai. Zabalean jarri Zubizarretak. Taso Amianok. Boleaz. Landak. Atzera Amianok. Erreboteatu. Zazin eta bukatu da partidua. Atzean jarri du nahi Amianok. Pelota. Eta 17 eta 22arekin bukatu zaigu. Amian honi uste oso partio serioa eta taktikoak ez ondo jokatu pelota oso jokatu du, pelota bizi mugitu du, atzeak arratzen saiatu eta gero aurrentzuren iran bila beldurri gabe. Bueno, edozein pelota txapelketetan laguntza guztiak ez dira garrantzitsuak. Pelotan, beste kirol askotan bezala gauzak datu dira. Garai baten instituzioak eta asko laguntzen zuten, gaur egun noski bakoitzak alduena laguntzen du, eta horretarako herrifak ere toki askotan egin behar dira. Bueno, zego guri tokatu asier, baina... Ba, igual ez tokatuta, bestela batek aizki pentsatuko du tokatu ezkero, ez da, Ez, esaten nuena, gaur egun laguntza guztia direla importanteak ez da. Importantea da diru laguntza ematen duena, importantea da sarra ordaintzen duena. Zure bimenarekin hasier momentu bat, eta Unai Amianoren gana noan. Oso ongi. Zatoz? Arratxaldean da, zorionak, etorri. Eskerrik asko, bai. Pozik ez da? Bai, ondo. Nahiko partio txuguna eta gusta, bai. Lehenengo partera bat antzen duten iesigi martzen dutela, harrapatu zituzte 14, baina hortik aurrerakoa erabaki horra izan da, zer ritmo sartu diozuen partiduari. Bai, hasieran nahiko pixkate bai, eta gusta, bai. Garbi zen neukan, aukerako tantoak aurrean aprobetsatu behar zegoela, baina ali izan ezkero, Unasi egurra eman behar zitzaioela, ezta? Bai, hemen aurren asmatu ezkeo minaite, baina asko ez baizu asmatzen, kriston igual tantoa kendu, sake hartu estek, eta gero kriston talka da egin, eta atzen ni uste errexau dela eta minare egitea, hasi que ondo, bai. Zer da, lehenengo aldia hemen antiko jokatzen duzula? Bai, lehenengo aldia. Eta? Ondo, pixkat, arraroa, pixkat agarratauta ezela, baina ondo, gusta. Diferentzia handia dago, beste pelotalekoekin konparatuz, proportzioetan oso ezberdina da, ezta? Zabalean da normala, gero frontoi laburragoa da, pelotak ere desberdina dira. Bai, pelota makalago, gero ere frontoia txikixeo eta neurriko behartu behar, eta gehien bat velozia, erritma honditu, baina pelota velozia jaitsiteala eta pixkat oitu behar, baina ondo. Bueno, lehenengo irabaztearekin ez azarre pasatzen, baina pausa hondiot eman dezuen, bostantoko bentajare polita da. Bai, ez da gutxi, behintzat, galdu baino bai. Bueno, zorionak. Bale, eskerrik asko. Bueno, bagoaz goikaldeko tokira, ez dakit norbaiten urte betetzea duten edo dugun edo zer, baina, bueno, orantxarte gora goaz.
Bueno, lehenengo partidaren ingurukoak kontatu ditugu, badakezue promesa mailan Unai Amianok eta Eneko Belokik, Unai Amiano Irundarra eta Eneko Beloki Andoaindarrak irabazi dutela 22 eta 17, Beñat Zubizarreta eta Unax Landaren kontra, eta hori nagusi mailakoa daukagu. Baina gurekin gauzak esateko ditu oraindik ere Asier Arteagak, oraindik pelotari profesionala denak, eta oraindik ere beste 40 egunez profesional izango denak, eta justu leheno berarekin hitz egiten ari ginen, ba hori, behin profesional bidea irailaren 17an bukatuta gero, normalan izango dela, pelotan segitzea, ezta? Bai, bueno, hoi bakoitzan erabakitzen da, pelotari batzuk bai pixkat erreta bukatzen dute profesionalismotik eta ez dute jarraitzen, beste batzuk bai. Ni nire kasun bazen zitena, baindikan 26 urte, baindikan sasoiko, ni uste baindikan kirolari bezala honenea iristeko eta bueno, ilusioekin eta jarraitzuko asmoz. Zu gainera, Asier, IBF-ko ikasketak egin zenitun, ezta? Bai, IBF-ko zinun, eta gero, bueno, master bat inun, kualiz motuz edo preparatzaile fisiko izateko, gero ezkuntzan aritzeko ekaparea eta enun, eta gero, bueno, nutrizioko master bate bai. Eta, bueno, bain pixkat ja dena borobiltzeko, igual pentsatzen nahiz, joatxin master bat oitea, eta pixkat denetik okitzeko. Dana osasunaren inguruan, dana fisikoaren inguruan. Bai, azkenen, kirolaren inguruan, bat ez baixe, kirola eta osasuna gauzatzen ezkit, eta, bueno, nik bizitzen denagatik eta ikasi denagatik beste laguntzeko edo aportatzeko balio izate bau, bueno, saiatuko hartan. Norbaitek behar baldin zaitu superza duela, elkarte, klu edo dena delakoarekin. Bai, bueno, ikusiko, bain bintzat hasia mentzat lasai hartu nahi dut, urte bukera arteo bintzat lasai, ezkeren, bueno, buru belarri aitzizaren helburua lortzeko, edo kasuntan pelotari profesional bezala pixkat nekatuta bukatzen zu, bai, eta, bueno, ondutoroko zait atxeen hartzea, pare bat hilabete, eta gero, bueno, aukera berriak etorriko dira, eta ikusiko zen heldu. Gaur mezu asko jasoko zen ditun ez da, Asier? Bai, hendikan erantzuteko asko dazkat ez, bueno, nik ja aste bete damakio enpresak irintzeiten, eta horretik banekin, baina, bueno, gaur egin dugu publiko, eta gaur egin esan, telefonoa zutan dauketela bai. Bueno, bigarren partidua, lastar hasiko zaiguna. Odei Osposkito, Gerriko gorri zarituko zaigun aurrelaria ondo ezagutzen duzu. Astigarragakoa, 1,85 zentimetro, 88 kilo, 23 urte, ondo ezagutzen duzu. Bai, afezionatu mailan, bueno, kasik irazileken guzti iraziguna, ja, esan darik, kurtututako pelotaria, aspen ingurun da biena, eta, bueno, igual denbora asko baino lehen, ikusi dezakeguna profesional mailan. Igual gutxiago ezagutuko duzu nahi albeniz, Aiarra, 1,80 zentimetro, 19 urte bakarri dauzka, 17 kilo. Bai, ez albeniz ez daukireoki baina arte ikusteko, eta, bueno, gaur ikusiko lehenengo aldiz, eta zen maila ematen du. Unai Mata, bai, seguru ezagutzen duzula, ze besteak beste... Bai, Unai Mata... Jaialdire jokatu du asperekin, ez dakit orduan gaskuerekin, da... Bai. Izan zen torneoren bat, afizionatuak, profesionalak nazian da Unai Mata Mendillorrikoa ondo ezagutuko. Okerez banao bai Matak eta bai Esposito, rekontratu daukute aspe enpresakin. Eta gaina lehen gorten de bai hementxe antiguan alkarren kontra arituak dira, eta lehen gorten hementxe ikusi nituen. Unai Mata Nafarra, Mendillorrikoa, 1,83 zentimetro, 76 kiloko pixoa, 22 urte. Eta esan dut, gaurko jaialdian 8 pelotari direla, lo jau joan zaizkigu, lehenengo partidekoak, 4 horiek Gipuzkoarrak, eta bigarren honetan, 4tik 3 Gipuzkoarrak 1 Nafarra. Eta beste ere, gaztea izan arren, seguru nago ezagutuko duzula, Ekai Lizeaga, Astigarrakoa, 83 kilo, 1,80 zentimetro, 18 urte barkatu. Bai, kasuntan Ekain beste biak aspekin entrenatzen eta labiltzen betzela, baikoekin ibiltzen dela badaki, tokat izan zait ikusten entrenamendu baten edo beste, eta bueno, bien nahiak ibiltzen dira. Aurreko partidan, promesa baian, zaten izun, txikienak Amianok 1,83, haundienak Uneslandak 1,88 eta beste biak 1,85. Hemen ere, mutil puskadarrak. Unai Albeniz txikiena, 1,80, Unai Matak 1,83, Odei Espositok 1,85 eta Ekai Lizeagak 1,80. Bai, emateu gaur egun ez da pelotari txiki, ez? Bueno, zan duna, azkenen
kirol guztiek evoluzionatzen joten dira, ni uste pixka tenisinde pasatu dela, baina azkeneko generazioetan bueno, alkarazken dut gainantzeko guzti metro eta 85 gorakoak die, eta bueno, ni uste gure guraso eta baino altu gela eta pixka gizarteara geota ez egit, oto bizi galako zeba baino geota altu gela bai. Bai, distantziara askotan ez du ematen halako altura duteni, baina behin parea jartzen zenan zer duzu, bai. Bai, eta Eta, guri eta zuen artean berdin pasatzen da, Bai. Asko goizeteo, ez? Telebistatik txikiko ematen zuen. Bai. Eta gero ondoan dauzkatzunean, bueno, berriro izango ditugu lehenengo partidiko epaile berdinak. Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena. Hor datoz, lau pelotariak berain esanetara. Eta badakizu, partidu hauek denak, telebistaz eskainiak izango dira, oraintxe ikusten ari zen eta bezalaxe daukazu aukera. Eta badakit, toki askotatik ari zetela jarritzen, jaso dugu mezu bat esan ez Andaluziatik. Badakit Mexikotik ere jarraitzen ari dela, ez bakarrik jarraitzen, eskatu ziguten seinalea, beraiek, gaztelera zantxe Mexikotik komentatzeko. Eta gaur egun gazteen gandik gertu egoteko eta gazte ez direnen gandik gertu egoteko ere, bai, baina gazteen gandik gertu egoteko YouTube, nik uste gazte gehienak ere behineko duzuela, Xier. Bai, azkenen gazteek gaur egun teknologia eta asko biltzete, sare sozialak ere bai, eta bueno, gaztei heltzeko modua hauxe da, eta nik uste atzierto badala, ez? Hau egitea, YouTubetik zuzenan eman alizatea, eta bueno, nik uste ituzten gehiengoa gazte izango dela gaur egun. Aukera derra! Antigoko pilota zaleok eskaintzen dizuena eta seguru gaur zaudetenok dudarik ez daukat. Datorren aste artean pelotalekura etortzeko aukerarik ez palien badakazue berriro telebistaz izango zaretela. Eta baita ere hurrengo asteazkenean, nahiz hemen aste nagusian bete-betean Donosti festatan sardutagoen arren beste aitzaki da. Festara datorrenaren zatere pilotalekura etortzeko. Gure parean ere izan dugu. Pelotariak ere asko etortzen dira. Eta pelotariz direnak ere bai, atzo adibidez Aritz Elustondo futbolaria hementzen, egia da. Eki Irribarria lehenguzu egiten duela. Mikel Unano ere pelotari izan dakoa hementxe genuen. Bueno, abadikoa partidu aztera. Guk ere kronometroa abia jartzen dugu. Zakea Odei Espositok atera dugu. Eta asko inoz bizagak erantzun. Espositok irutaritik atzeratu. Ezkerrez bizagak eraman. Utzi Espositok. Atzera Albenizek. Kuinez jaso Lizagak. Atzera Albenizek. Lizagak ezkerrez. Moztu zabalera, tanto. Ederki moztu du Espositok. Unai Matak okarez falden eman goztu pelotari jotatu hontan. Eta lehenengo horiz izan du, ez den jaso. Odei Espositoren tantoarekin bat eta huts. Iritzi honen aukera Odeiri eta gantxo bikain jo dute. Bat eta huts. Odei. Bak atera du kontuz. Badugu lehen hemen pasek zanezkero falta dela. Ara, ezkerrez ze ondo Zabalda txapagainan moztu duen. Bi eta huts artista berriro tanto hontan ere Odei. Frontoiaren neurriak ondo hartu etorri da. Bi eta huts. Hor zebakian badakit, huts eta huts azaltzen zaizuela, baina bi eta huts. Zaka atera du Odei Espositok. Ezkerrez jaso Lizeagak. Utzi Odeik. Konbono ude gure lagunek benuen arazo txiki hori. Boleaz Esposito Zabalda, Matak eskuinez jaso loratu dator pelota atzera. Boleaz nola ala eramandu Albenizek. Mataren pelotak adatzean Zabalera. Irristeginez jaso du Albenizek. Matak Zabalera moztu, tanto ederra. Bikaina Unai. Bat eta bi. Tanto hontan, lehenengo eskubiz ondo luzatu du pelota atzea. Ni uste gaina nahi eta joitula bi pelotaz jarraian Zabalera eta aukera etorri ziren ez du barkatu.
Bat eta bi. Gero komentatuko jazu, lehenengo 3 tanto hauetan gorrien pelota ikusi dugu. Orain urdinena ikusten dugunean, tanto abokatuta gero ze alde dagoen gorriak erabili dutera eta urdinak orain atera duten honen artean. Ara, ez iba komentatu. Sake atera dugu, bai. Sake atera dugu Uraimatak eta tanto Albeniz sotamano sortu da. Sake hori irantzun egan daztu irantzun. Mataren zasakea, bina markagailoan partidoko lehenengo berdinketa. Ezkerrez Albeniz jaso. Mata, kantza erdian irutarritik. Errabotetik gertu, eskuiniz Albinizek eraman. Mata txokoan, tanto! 3 eta 2, urdinak lehenengo aldiz aurretik. Mata gauzak oso ni uste argi garritula, gauzak zuzen egiten, lehenengo atzeak argatzen jokoa, eta gero aukera honen, ikusten da, bai gantxo eta bai jokoan, ondo manejatzen dela joa hori. 3 eta 2, Mata, eginetik, gertu dagoen Mendilorri auzokoa. Lauterritik atzera, Albinizek. Leizeagak, Albeniz, bostetik eskuinez. Orman sartu horretik ondo, Leizeaga. Errebotetik gertu, eskuinez, huts! Ez zuen toki gehiagirik Unai Albinizek eskua sartzeko. Topea zeukan Orman, 4 eta 2. Leizeagak oso ongi luzatu pelota eta leku gutxirekin gatura. 4 eta 2. Sake atera du. Aurretik Unai Mata eta Ekain Leizeaga. Errebot ondotik eskua justu sartuta eraman biparetakoarekin tanto. Unai Matak egindako 4. tantoa. Ni uste denoi pentsarazi dula moztu ingozula, gorputzarekin mozteko posturan jarria eta gero azken momentuan bipareta ez da oso ez du txapa askorik gustatu baina engainatu egin du. 5 eta 2. Begira, lehenengo 2 tantoak gorriak, Espositoko eta Albinizek egin dituzte, eta hortiko nuntz, 5 tantoak segidan Matak eta Leizeagak. Sake azkarrez jaso Albinizek. Ara! Ez dakit zegen izun pelota hori bestela zuzerian errebotera zikoan ia boterik egin gabe. 3 eta 5. Bueno, galdu egin du, graziaz galdutako izan da, Gogotxu eman dio gainera, postura hartuta. Ni uste gaina ondo jundela, 3 hortantzu pelota eta gora juntzaio, baina ondo guna. Odei Esposito sakean, seitaritik erantzun Leizeagak, Esposito etxakoan, ederra! Iritsi da Leizeaga, baina bigarren botera, 4 eta 5. Eta bi aurrariak tantoa errezukatzen, Bai. Gadutako bakarra dago eta bera Ekain Leizeagak gora bota duena. Sake Espositorentzat. 4 eta 5. Zabalean bote egin. Sakea, berriro hori ikusten nuen 5 erdiko pasamarra hori. Ezkerrez, Ekain Leizeagak gora. 5, Partidoko bigarren berdinketa. Badakizu obratan hasiko gerela behin txapeketa bukatuta gero, hasier hemen grada utena botatzen dute. Orain hemen badaude lehenengo 4 hilada hauek hormigoizkoak direnak, obrakoak direnak, eta gero tribuna hori torezgarria da, bildu egiten da eta ireki egiten da, partida dagoenean. Egin gute dena bota, dena berritu, eta armaila FIFA garriko dituzte datorren urterak. Hala egin du digo bintzatu daletxe. Eta estaliak izango dira armailak edo? Nola? Armailak estaliak? Bai. Jende gutxixiago sartuko da, eta igual darrogeiren bat toki galduko dira olako bat. Unai Mata galdutako pelota, 6 eta 5. Hori datorren urterako nobedadeak izango dira. Pelotaleko honek bere garaian bakarrik frontisa zuen. Aspaldi. Gero ezker pareta, gero estali zen. Akoratzen izamen zabali zegoenean eta finalak eguardia jokatzen ziren eguzki galgatan
ze berorekin jokatzen ziren, baina bueno, Zuk hemen ez bezala zuk ez denun ezagutuko frontixa bagarritan, eh? ez hor argazki. Ah, Zarra nahi, zarra nahi. hainbeste ez, hainbeste ez. Zuk irekiare ez. Ez? Ez. Aitak bai. Ni atxak igual. Aita bai. Bueno, tanta jokoan da. Kontu zarrako txegitzagon. Hau gaina berez, nahiz eta itxia izan, berez irikitzeko aukera bada. Bai, bai. Nahiz eta makinaria ematen dunez, azken urtetan ez da Ondatu. askorik erabili. Bai. Matak utzi, Lizegak atzeratu. Azerakak horrek Albeniz. Aiarrak zeitik ez zuen urrutik aiko txapa. Mata pelota bila lauter dira. Hemen eskuin atzera. Zeitik Albenizek. Ezkerrez Lizegak. Pelota bila, lauter dira Odei Esposito. Errebotean sartuko te du. Ui, boti boliaz eman dio. Ekai Lizegak, baino ezin. Eta Odei Espositoria puntatzen diogun beste tantoa. 7 eta 5. Bai, nik uste bi aurrelarik, ez duela aurreneko aldien hemen joatzuela, biak ere taktika garbiak ekarrute, lehenengo batzen aminiten saiatzen dira, errebotea bilatzen, eta gero aurren irean bila joten. Sake Espositok. Tigarragoak atera Zabalera. Uistu, baino eraman du Ekai Lizeagak. Espositoren pelotak adatzera. Lizeagak kostata, beldurrez bazuen toki gehiago dozoa luzatzeko. Baina beldurrez sartu du. Espositoria puntatzen diogun izan. Bai, hor oso ondo, ez du, beldurrez jo du, erdi boti bolea, nik uste kostautik gotzeko leku bazula, eta leheno gogatzen ez, erasuneko oso dituzun atzela, besoa luzatu eta apunatzeaka, errebota ikutu, eta gero ja hortik pauso batzuk aurrea egin, eta horrela neurtzezun errebotean nintzegoen. Lehenengo partidan esan dugu, bueno, hor elkartzetak egiterokan, lehenengo aldiz bokatzen zuela hemen. Ez dakit zuzena pelotari diren, bueno, nagusiak ere bai, nahiz nagusietan zaila den lehenengo aldiz etortzea, normalean beste kategorita jokatu duzu, baina pelotari asko ezagutu ditugu, lehenengo aldiz etorri kategora jokatzea, igual pare bat egun lehenago edo 3 egun lehenago etorri eta pilota leukan entrenamendua egin, ezagutzeko. Bueno, Ekai Lizeagaren pelotak da etzen txarra, baina ezkerparetaren pelota leukonek ala moduzkoa du. Laugarren kuadroraino altura berdina dauka, eta gero pelota lekuaren ezkerpareten erdiak balio du beste erdiak ez, eta justu hortxe egin du Lizeagaren pelotak botea. 7 eta 8 partziala. Bai. 9 eta 5. 2 eta 8 gorriak aurretik, gero 5 eta 2 urdina jarria, eta 9 eta 5. Taka joa partidua, nik uste bakoitzak bere pelotakin bere jokoa hobetu iten nahi dela, eta gizan mina iten nahi da. 9 eta 5. Bi epaileak ere solasean, bi Mikel. Bai, aurreko partideko izena genituen. Bere ala zuzenduko dugu hemen Iñaki Txenike lagunak ja zuzendu. Esposito Albeniz, Mata Lizeaga. Odei Esposito Unai Albeniz beherezi tanto eginda, Unai Mata eta Ekai Lizeaga bostean. Bentaja politarekin. Sake Odei Espositoren zat. Sake luzea atera du, berriro ere justu zen. Erantzuna justu izan demezala ze, txoka moztu Espositok. Bigarren motean. Bigarren motean joko du. Garri eta garri. Matak, eta beste bat, 10 eta 5. Ikusten zenun, Asier, Gasteizko finala. Partidua daukin nun esteian, eta gauen pixka berandu iritsi nintzen, eta bukara ikusi nun bai. Eta Zabaletan erakustaldia, ikusi nun momentu, ikusi nun amintzat. Eskordia eta Zabaleta biak ondo gonezkero, besteak oso ondo gomer, Bai. Beste dozten izan gare, oie ondo gonezkero oso ondo gomer. Eta frontoi guztietan joatzete ikaragarri, eta esango nuke hogetan oraindik gehiago. Gasteizko finala, seguru nago gure baitxe jarraitzaile ditugun artean asko jarraituko zutela, Eskordia eta Zabaletaren garaipenarekin. Eta gu kontuko Eta zu segitzen duten, Asier? Bizarran, ez duzu galdetu? Duk 22 galdu denun, nik eta Eskirozek Agirre eta Larunen kontra, eta partidu nagusian Artolak eta Lizuk 22 eta 12 galdu Jaka eta Marizko kontra. Bueno. Eta hemen urdinen zaten Unai Matakatzen jarritakoa ezin izan du, Unai Elbenitzek eraman.
Hor bukatu da, 9-0 partzialarekin, Hautsi dute. gorrien Esposito eta Albenizen ibilia, 6-11. Unai Mata pelota da aldatzea eskatu du. Alderik badima dago, Asier Zealek, Gorriek eta Urdina dituzten peloten artean. Iruditzez gorrien pelota bitzixua dela, eta muitzeko errezago muitzea dela. Sentsazio emateu kanpotik bintzen, eta Urdinaren kanbio, toskagoa edo karga handigokoa, eta geixo kostatzen dela muitzea. Baina, bueno, nizien duen bezala hemen pelota bajuin joatzea, eta batetik bestea ez da alde handirik eta. Bueno, Matak ez du ondo aprobetxatu bere aukera. Pelota hon bat utzi dio Odei Espositori, honek Zabaletik jokaldia egin izan du. Eta berak utxe egindakoa. Bai, esku Ezkerraz zabal, galdu duen pelota, eskura zeukan. opariari. 7-11. Partido oso onak egiten ari da Odei Esposito 23 urteko Astigarrako pelotaria. Galdu lehenengo pelota hauxe. Sake Unai Matak. Gaurko jaialdiko Nafar bakarra. Lautarria motekin, sake atera. Ezkerrez Albenizen erantzuna. Lizeagak ezkerrez jaso. Atzera Espositok naiz Albenizek eskatu duen. Bolea zeraman Lizeagak. Espositok irutik atzean Zabalean jarri. Oso behartuta llegatu da, etzoben ondo jarria. Eta ikusi du Odei Esposito nuntzeko kontraria Zabalean jarri eta iritsi direnako berandu. 12-7. Bai, Esposito oso listo joatzen ez, horre bai ikusi bueno, boleaz ondo moldatzen dela Lizeaga, baina bueno, txokoan geratu zen eta Zabalea joa dionen, ez dio denborarik eman. Esposito sakean. Atera du sake gurutzatua, Sotamanos Matak oso ondo erantzun. Zabalera Espositok, Matak eskuinez jaso eta atzeratu. Errebotero da pelota, tanto. Arriskoa daukazu hor, Asier, beinola perzitzuna pelota, beldurre sartzen duzu besoa, ez dakizu pelota jotzeko modurik izango zunik eta... Oituro falta beldurrez, azkenean, ez? bai. Ez gode, normala emezela batzerarik ez dabe oituta erreboteatzea. Eta, bueno, hemen herriko plazan o kontzeju ben pasatako ordu, bali izango dute Antiguako. Atzelariarentzat bolea lantzeko ez da toke itxarra. Ez horixe. Sake Unai Matak. Airez erantzun dio Espositok. Lizeagak eskuinez, arrimautako pelota ezkerrez Albenizek. Lizeagak, atzera arreboteaztu urruti pelota honek. Ezkerrez oso ondo Albeniz. Unai Mataren pelotak da atzera, boleaz, oso ondo Albeniz. Biparetako Matak eta tanto, ederra Unai. Bikaina Unai Mataren biparetakoa. Kasu honetan Albeniz oso ongi aurreratu da, eta bueno, lantzaia izango zituen erreboteatzen, eta aurreratu eta boleaz ongi du pelota, baina landak ez du alperrik galdu aukera. Bizkor joan partidua, 15 minutu bakarrik era, Asier partidua hasi dela eta pentsa. 15 minutu nogita bat tanto. Bai, intentsitate handian jogatzen dira, atxeden bakarra eskatu dute, eta nahiko motzetzen da gainera, eta bai, erritmo bizien ari dira jatzen. Mataren sakea. Albenizek ezkerrez justu jaso, Matak aukera, ai! Eta nola galdu duen. Dudak izan ditu da horrena, begira da nik uste Zabalera bota duela, eta gero zen bai, txokoa jokatuko eta hortxe galdu. Bai, askotan pasatzen dena, ez? Aukerako pelota, 13. buruan jokaldi bat baino gehiago, eta konturatzeko pelota gainen, eta gero gutxo egitea. 13. Zabalean Lautarria mote. Ai, ez oso ondo Unai Mata erantzuten. Albeniz. Bostetik pelotaka da bikaina Lizeagarena, Albenize bolea zezin. 10-13. Bai, nik uste kasu honetan, bueno, pelota arroa zen, lekua izango zuela boterera jartzeko, baina, bueno, aurrera egitea erabaki du eta ez du eskolan ongi sartu. Gaur egun ez dakit, zenbat jaio bereri jarriko zaien Unai izena, baina gaurko jaialdian 8-3 Unai. Unai Amiano, Unai Albeniz, Unai Mata, zuen Unai Laso eta Unai Alberdi, eta gehiago izango dira hortartean, baina bueno, Bai. Unai asko pelotarako. Matak, eskuinez gurutzatu ezkerroman sartuz, atera Espositok. Albenizek boleaz, Espositok. Lizeagak. Seian ezkerrez, gora Albenizen pelotaka da. 11-13.
Azken bi pilotak bera galduak eta nik uste atxeen eskatuko dutela, ondo eskatua, pixka bat lasaitu eta berriro lanean jarraitzeko. Estadistikak errepasatuz, Asier, Odei Espositok egindako 8 galdutako bat. Nik uste Odei partidu oso txukuna egiten dela, ez? Nik uste bikote urdinare biak oso zuzen ari dela eta pixka bat Albeniz azkeneko pilota galdu ditu, baina orokorrean laurak uste maila ona ematen ari direla. Unai Albinizek ez du tantorik egin, 3 galdu ditu. Bueno, atzelariek egia da zailago dela hemen tanto egitea. Bai. Aurreko partidan berdin pasatu da, nahiz, kentzen baldin badugu Unas Landak txoka luzetako deja daura, baina hemen bi aurrelariak, bai Odei Espositok egindako 8 galdutako bat, Unai Matak egindako 6 galdutako 2 eta atzelariak egindakorik ez dute. Eta galdutako 2 ditu Ekain Liziagak eta Unai Albinizek 3. Sake Amatarentzat. 11 eta 13. Hor da Unai. Bota egin autarrian. Bebetik ateratako sakea, ondo jaso Espositok. Matak irutaritik atzeratu. Badurekoa. Ezkerrez Albinizek. Matak keinu egin da utzi. Liziagari honek atzeratzeko, Boleaz, nola laiagatu da Albinizek pelota, aukerakoa dauka Matak, moztu txokoan, ezkerrez jaso Espositok. Liziagak, libratu da, toki guztitatik. Ara, ze pelota eraman duen Albinizek errebotetik. Matak atzeratu. 6tik Albiniz. Matak, Esposito txokoan, Matak irutik, goiko txapera. 14 eta 11. Oso ongi Odei berriro, tanto guztian behira egon da, urdina dominatu dute tantoa, baina aukera etorri zaionen ongi moztu, Mata behartu du eta Matak bere gantxoa ebitatu nahi, gora joan zegin. 14 eta 11. Sake Odei Espositorentzat. Sake oraindik Odei Espositok ez du tanto bat bakarrik ere lortu, Unai Matak bat, eta bera Albenitzeko da botakoa. Ara, egira, falta. Asko ari zen hor arriskatzen eta beti pasako marra hori gertu zeukan, da orain gainitu du. 12 eta 14. 14 sakeen baldin baitu, 11-12 bat, bost tarten sartitu, eta hor asko arriskatzen ari da, mina egiten ere bai. Azkenen Pentaja dago, zematatzerako, arreboteak gauzak gero gertuago daukazuta. Hori da, eta bengoetan gehitxo joan zegin. Matak sakea, honek ere beste bat. Etzuen urruti. Ara! Alako sakea atera Unai Albinizek nola larantzun du, eta etzuen aukera txarra. Unai Matak baino galdu egin du, 15 eta 12. Orantxe galtzaile Mata, Bai, pixka bat nahastu egin da, azkeneko tanto betan. Eta aurreko partidiko bezala hauek ere ez daudela, atxaien hartzeko, Asier. Ez. Zasoko dobe, Iñaki. Sakea Odeik. Aire sartu da eta ondo eraman. Unaik. Ezkerparetara, atera Odei Espositok. Unai Mataren pelotak alatzera. Boleaz Albinizek. Liziagak atzeratu. Boleaz. Ez da llegatu Espositoren pelota. Liziagari apuntatuko diot. Bai. Meritua. Bestela esaten egera dana aurrariak egiten ari dela eta... 3 pilotak jo ditu jarraian, Bai. bizi eta azkeneko hori Albinizek ez du eskoan ongi sartu bole hori eta ez da iritsi. 13 eta 15. Badago oraindik partidu hemen, Sei tanto segon dira aurretik Esposito Albiniz, 11 eta 5. Sakea ezkerrez erantzun du Albinizek. Matak atzeratu. Boleaz Albiniz. Liziagak atzera. Albinizek ezkerra irez. Bai txokoan, ona da. Matak atzeratu. Albinizek Boleaz. Matak eskuinez txokoan. Ezkerrez jaso Espositok. Liziagak irutarritik. Ezkerrez airez Esposito ondo. Liziagak atzeratu. Eskuinez ondo bosterritik Albiniz. Ezkerrez Liziaga. Espositoren pelotaka da. Liziagak ezkerra irez eraman. Espositok indartsu atzeratu, arazoak Liziagaren zat Boleaz etxokora. Ezkerrez Espositok atzeratu. Sotamano zabalera. Txokoan. Errazek ikusi du Unai Albinizek tantoa eginda. Ja, atzera egin lanak. Bai. Lehen partiduan landak oso antzeko egin du, eskubiz deja da
txokora, eta, bueno, gainera, landare bertan, Mata bertan zegoen, txokoan zegoen, eta jarraitu barreko pelota zen. 14-15. Lehenengo partidan, berandu etorri gerari, gogoratuko diogu. Unai Amianok eta Neko Belokik 22-17koaz menden hartu dituztela baina Zubizarreta eta Unai Landa. Eta Antigoko pelota txabaketaren 74. ediziontan, partidua gazte oro, astea arte eta aste azkenetan izango dituzuela zazpietan. Pelota lekura etortzeko aukera izan ezkero, hobe. Hazin baldin baduzu etorri, beti daukazu telebista. Eta ez bakarrik hori, nahi duzuen orduan ikusteko aukera ere, bai. Nahi baldin baduzu gauka amaiketan, lo ezin duzuela hartu, lasa ikusi gauean berriro partidu. Eta bihar ere, bai. Egunero dauzkatzue, bueno, 15. Nimen berriketan enitzen bitartean, partidoko hirugarren berdinketa, Bina, 5 eta 15. Beste gole bat utxo egiten duna, ni uste pixka da busatzen ari dela, ez? Oinde bai pelota arroa zen, denbora bat zuen atzera botea jotzeko, baina aurra egitea erabaki du eta ez zuen usatu. Itxaga Zabalera, olea sartu da, Esposito. Itxagak eskuinez eman. Ezkerrez Albeniz. Itxagak lauteritik, kantxardian, boleaz Esposito. Itxaga lautik ezkerrez paso. Utzi Espositok. Albeniz. Unai Matak airez atzera. Albeniz seitik ezkerrez. Gora. 16-15. Aspaldiko partez. Bere honetik eta azken tanto hobetan, Xeta Albeniz. Hasier aspaldiko partez. Lehen bi eta galtzen egon eta 5 eta utxeko partzial egin duten Matak eta Lizeagak, orduan segon dira azkeneko 5 eta lokoarekin aurretik. 16-15. Aurretik gira. Eta Albenizek 6 pelota galduta. Bai, esan dutena ez, oain pixkat galtzea dabil azkeneko tanto hobetan, ez du bere lekua aurkitzen, askotan potera jarri beharreko pelotakaetan ira joten nahi da, eta hor boleaz uste tiro dola gutxe egin dituela, orain goentan goiko txapara, eta pixka galtzea dabil bai. Azkenen inaki bolea saltzenen eraman bai, baina tanton dominioa beste nahizeten jarraitzen du, eta zure horrelari aukera gutxi gozotzizkozu, eta ni uste hobeto dula pare bat pauso batzea egin eta botea jartzea eta saiatzea bere aurrelari aukerak sortzen. 16-15. Orduñako Unai Mata eta Ekain Lizeaga aurretik. Partidak 3 berdinketa. Aurreko partidak ere izan ditu 3 berdinketa. Aurrekoan Bana, Bina, 14, gero Unai Amianok eta Neko Bilokik irabazteko 22-17. Eta hemen Bina 5 eta orain 15. 15koa, 3. berdinketa diot, orain. Tanto batez aurretik baitira Mata eta Lizeaga, 16-15. Azer nolako erantzuna, gehiago merezitzen horrek, baina kanpora. 17-15, gurutzatu egia. Odei Espositoren erantzuna, barruan izan bazen tanto bikaina izango zen, baina ez. Ez dala izan. 17-15. Sakea Matak. Atero. Ezkera irez. Erantzun Espositok. Lizagak atzeratu. Eskuinez kostatakoa jaso du Albonizek. Zutxarra Unai Matak. Indartxu, luze atzera. Boleaz. Eraman Albonizek. Eskuinez Lizagak atzeratu. Totamano sortu da pelota hortara. Unai Albeniz, baina ezin eraman. Bai, kasuntan ondo indula aurrea jutea, bestela errebote garbia zen. Baina, soltatzea joan da eta ez du ongi katiatu eskuan. Segita utxako partziala, Asier. Irutantoz galtzen egotetik, irutantoz irabazten. Bai, eta pixka partidu hola takadaka joa, Bikotea gutzen bere pelotak egin egiten eta takadaka joa partidua. Matak sake atera, ezkerrez Espositok Zabalera erantzun, Matak atzeratu. Atzerak akorrik Albeniz, errebotatu zukatu behar eta ezin. 19-15. Mataren meritua. Bai, eta tanto oso garrantzitsua zen hori. Eta badiduri partidua guztien ari da. Eta Mata ere aspaldi hortu da, nola da bilen Albeniz eta atzera joko askoari da bialtzen. Albeniz, seitik eskuinez. Matak atzeratu nahi Esposito lagundu behar moztu txapa gainean. Matak atzeratu. Albeniz seitaritik ezkerrez.
Irutorritik atzeratu indartsu ondo Lizeaga. Ederra. Eraman du nolala eta ez zuen errez Albenizek. Matak ezkerrez. Esposito Irutorritik. Atzera indartsu, pelotaka da Lizeagak. Zuzenean errebotera. Ederra. 35. Azte pelotaka joder. Aukerako zuen, baina Bai. bikain aprobetxatu du frontixa eta Boterik egin gabe, frontizetik errebotera. gatza hundi eman dio. 35. Bai, estetikoki eta Lizeagaz da igual pelotari oso ikusgarria edo polita, baina asko bertan gatza handia du eta zerbait berezia badu mutil honek. Mataren sake atera du. Ezkerrez erantzun sake Albenizek. Lizeagak. Aso Espositok. Esposito berriro. Matak biparetakoa, Esposito, bien kontrakatxatik ondo jaso. Matak ezkerrez utz. Ongi odei. Ez dauka merito makala Espositok eraman duen pelotarekin. Bai. Dana beretzat zeukan Matak, Bai. Txokoa, aukera- zabala dena zeukan, baina ezin. Aukera garbia zuen, baina, bueno. Nik uste oderi merito martzeola, partidu esango nuke bere lana oso ongi egiten ari dela, orain bai atzera laguntza saiatu da eta lan horren ondoriz, tantoa ateratzen hartu du. Sake Espositorentzat. Ezkerrez erantzun Lizeagak. Esposito txekoan. Mata jaso. Albeniz. Lauteretik. Handio. Ezkerrez justu baino ailegatu da ona da Lizeagaren pelota. Esposito zabalera jaso Matak. Esposito aukera txokoan utzi. Iristen da. Jaso Lizeagak. Nasian lau pelotariak. Unai Mata zegoen atzelari. Aurrean zegoen. Iaiago zuen. Lizeaga ja baketza bere tokian. Mata. Irutik atzeratu zabalean hemen. Badulekoa. Albenizek eraman. Lizeagak eskuine zabalean Espositok. Ederra? Txapa gainarutzi, bigarren motean tanto ederra. Haze tanto jogatu duten. Tanto Amazazpieta nasia eta hogei. polita oso. Amazazpieta hogei. Ederra, zuko ere. Zemuz komentarista lanetan hasier, guztua? Bai, bueno, lan berria netzako zu. Egun baten errepikatzeko moduan, beste egun baten hemen baldin zaituko Donostia aldean. Bai, Beste bueno, konpromisorik ez baldin badago. hori da, aukera baldin badago, baina, bueno, ni uste lan polita dela eta bueno, nota jartzeko, hori dongo gara, entzuleak. Bai, eta gero gainera, orain reziklatzen baldin mazea, hau ginera jokatu beharko dituzu, partidu batzuk eta... Bai, eta guztua gaina. Aber, bueno, ni hondi gaztean, nio gaztegok eta... Bai. Bueno, badaukagula, partidua badaukagula oraindik. 17-20. Lehenengo partiduan galtzaileak 17an gelditu dira. Hemen ikusi egin behar ematen gelditzen diren. Pasan dugu, final erdietan baldin eta 20 banda egiten baldin badute, ez dela partida 22 izango, Laizek eta bi tantoz irabazi beharko dela. Eta 22 egiten baldin badute, 24 eta 23 egiten baldin badute, 25. Eta hor bukatuko da. Ez da gero ja 26 eta holakorik ez da. Baina hori, diot, final erdietan bakarrik, eta bakarrik 20 banda egin ezkero. Odei Espositorentzat sake 17 eta 20. Barruan da. Sake gurutzatua, barruan, justu. Ondo erantzun du Lizeagak, Espositorentzat Matak biti jaso. Azerak akorreka, ai! Bote txarra egin di Albenizi. Eta ordeinen aldeko 21. 21 eta 17. Bai, Albeniz ez dago hartu, bombeatutako pelota zela goiti bera eta horrako pelotan pelota geratu egiten da. Aliteken normalean baino gehiago geratu izana, baina bera ere atzerak jarrita zegoen. Sakea Unai Matarentzat bere azken sakea izango da. Lauterria mota egin, esake atera du, boleaz Espositok erantzun. Matak luze jokatu, Espositok azkarre zabalera. Barruan. Ikaina, bai, harri. 18 eta 21. Errepika benere badaukago, Asier. Barrun izan da, argi. Ah. Hala, Justu arroi eta potzegu. Zapatu baitu.
18 eta 21. Bai, baina barruan. Zuzenean garbiago ikusi dugu horrepikapenean baina. Odei Espositoren sakea. Ezkorrez jaso Lizeagak. Inuena. Eskuinez atzeratu Albenizek. Lizeaga lautik atzera. Espositok ezkerra zabalera. Mataren pelotaka da bikaina. Gora. Seitik Albenizek gora eta bukatu da partidua. 22 eta 18. 32 minutuko iraupen izan duen partidua. Zesan behar duzu partida, Zasier? Bueno, nik esango nuke lehenengo partiduan bezala, hiru pilotari maila oso polita eman dutenak, partidu igunan joatu dutenak, eta bi kasutan atzelari gorria pixka bere mailetik bera edo gustora bentsat aritu ez direnak. Gainontzeko hiruak baina uste partidu txikunan joatu dutela. Odei Espositok lehenengo parte bikaina jokatu du, partidu guztia esango nuke egin duela bikaina, baina ez basatera Unai Albenizek ez dienik lagundu. Ez, baina azkenen zaila da, ez? Atzelaria, galtzaile da bienen, edo gustura aurkitzen denean, aurrelari bai askotan saiatzen da atzelari laguntzen, eta askotan lagundu nahi hortan akatsak egiten duzu, baina, bueno, nik uste Odeiek partidu oso txukuna joatu dutela, Matak ere partidu serio egin du, eta Lizeagak ere baina uste atzen nagusi izan dela. Bueno, lehen esan dugu, gaur gurekin hemen komentarista lanetan Asier Arteaga dugula, gaur jakinarazi digutela ja irailaren 17an orain arte lehena segartze eta orain baikorekin duen ibilia hortxe amaitzen dela, baina entzule badaukazu Asier Arteaga orain toki askotan ikusteko aukera. Hurrengoa noiz, Asier? Hurrengoa, ostiralaren Amurrion. Ostiralaren Amurrion. Bai. Eta gero larun batean non? Larun batean Labastidan. Toki harra. Bai. Toki harra. Gero afaltzeko eta, Udati arrasko goten da, bai. Da gero igandean? Igandean Maiabian, gero asteartean Aretxabaletan. Festaz, festa? Bai. Eta bueno, guain udaleko partiduak politak izaten dira, eta, bueno, azkena esan bezala lasarten izango da, hoi, bueno, ilusio handia egite ditu horrek bentsat, bai lagunak eta familikok eta gerturatu alizateko, eta, bueno, nintzak igual egun gogorra emozionalki, baina aldi beren polita eta ni uste horitzaben polita ogikoetara. Asier Arteaga, eskerrik asko. Bai, zuri, Iñaki. Eta datorren astean hemendik baldin bazabiltz, ikusiko gara. Oso ongi, ados ba. Bueno, hor bekaldera, lehenengo partiduan izan dugun protagonistetako bat, Ekai Lizeaga gurtzera, irabateetako bat. Unai Matarekin batera bera, 22 eta 18 irabazi dute, 32 minutuko partidua. Matak sakearekin bi tanto egin ditu, eta Odei Espositok sakez ez du tantorik egin, eta falta bat egin du. Ez urrutira joan, ikusle entzule, ni neu ere ez noa urrutira, pelotariaren bila noa. Bueno, irabazletako bat, Matarekin batera 22 eta 18ko emaitza oraindik hor dago. Ekai Lizeaga arratsaldeon da zorionak. Txaldeon, eskerrik asko bai. Asko sofrite birritzen da, Bai, ez du bat erreglatu eta, bueno, aldeun egin deu eta saiatu gara. Hasieran horri biliga aurrien datzia, baina Esposito oso fuerte hasia eta ez izan dugu. Eta gero ikusi du partidu batzian zora eta atzea, kargatzea. Zu garbi zen nuka, baina Matak ere, bai, Albeniz oso estu hartu duzu eta azkeneako garaipena. Bai, hasi gira, aurrian bai, baina ikusi dugu Esposito oso fuerte zaula, ondo mozten da, ikusi dugu ja atzagote hartzela eta Albenizen kargatu pixkat eta nahikatu haziatzean. Zuretzat ere berezia Espositoren kontra jokatzea, Bai, inezko batu, beren kontra eta beti hori giliga, entrenatzen da eta inezko batu, eta bueno, politxa, azkenean gaina frontoi honetan bai, txikila eta hor behakin aurrian da ibiltzeko eta ondo. Gustua, gutxinez. Aurrelaria luzitzeko pelota leku hona da,
atzelari ontzat sufritzeko gehiago, beste gozatu egiten dute zu sufritu gehiago, baina bueno. Bai, hemen atzian bolea eta sotamano eta ikasi beharra du, jokatzeko hemen, bezala, ezin da. Bueno, gaur lehenengoa, ez da zertxo ere pasatzen, galduta ere etzen pasatzen, baina irabaziz paso importante bada. Bai, azken irabazi aurrengo partidako lasaitasun bastante handigoa eta lasaio jokatzeko aurrengo partidua eta hobeto, azkenean. Eskerrik asko, eta zorionak. Ez zer, eskerrik asko. Bueno, irabazleetako bat hauxe genuen, eta datorren astean jarraipena. Aste artean, ordu berean, arratsaldeko 7etan, bigarren asteko lehenengo eguna, aste artekoa, Donosti bete-betean izango dugu festetan, asteazkenean arratsaldeko 7etan, eta horlaxe, abuztuko beste 3 astetan, eta finala ekainak 3, larumaten jokatuko da, beraz, gusto baldin baduzu Donostira etortzea, gustoko izango duzu segurunik Antigora etorri, eta ezin baldin baduzu etorri, bakar bezalaxe, telebista zortxe egon. Eskerrik asko, eta arratsalde on.